Cuando quieras. Nola jo duzu hainbeste jendeak ingerratien, ikasi zu hizkuntzen bat, Zenbat, lenguaik, asko. Claro, entenditu bai, guk ez zarkoike pronuntzietu egin bezala. Porque entenditzen ginen. Haike, behar bati ibilinen, baina jana jateko, prestatzen zuen. Ardike esaten dugu burrego. Behar giltzen zuen, da behar zereburi egiten zuen haik. Aztuta, hau bezala ibiltzen zuen, da laruta behar dalde jaten zuen, da guk eralde, bolur. Bakizu hitzen bat, arabez. Arabe, izana jendiera bai, jat dut, bat buk, handa jat, bi bubun. Oitea izenak monudak, bai. Eta beste hizkuntzen bat, Beste? Hizkuntzen bat. Bueno, gehiagoek entendiziko buen. Katalana bezala. Eta asturianoek bezala. Izbat atzortuko ez hau zeiken, hau beste jende egibide. Ia asturianoek zer bat, bai. Izketan ez hau da, bai, asturianoek. Gehiago no se diga, gehiagoek ez hau dira oso apartea. Katalanek, pues, katalan beste modu betura egita. Itzatatiako nabaino, tueraz katalan ez zatu ginen. Todo xerrerak.